Hemen aingeruen arimak ere likistuko lirake. Hemen bakarrik gordetzen dira garbirik dontzela aberatzen florea, ezen ez lorea. Hemen ezin liteke arnazarik har. Hemen ito egiten da libertatea. Gizonak erosten dira, sagarrak bezala. Andreak saltzen dira, madariak bezala. Hemen orok du bere presioa. Eskeinduera eta eskatueraren erreinua da hau. Hemen, Jurgi Oteizaren eskulturak ere, Agustin Ibarrolaren pinturak ere, Gabriel Zelaiaren poesiak ere, saldu eta erosi egiten dira. Hemen, bakarrik gauza bat dago, inok saltzen edo erosten ez duena. Eta hori da Gabriel Arestiren poesia. Hain merkea baita, ezen ez duen preziorikan. Nik ez diot botako hemen gertatzen denaren kulpa inori. Madrilen eta Parisen ere aingeruzka inuzentak dira. Eta Bilboko eta Donostiako kapitalisten gainean ere enaz ausartuko. Haien arimetan ez bai omen dago Adamen bekaturtik arrastorik ere. Hemen oro da garbitasuna. Langileen andreek beren gizonen izerdiak kentzen baitituzte banko etxetako patioetatikan. Egunkari katolikoak ere egiaztiak dira. Hemen ez du inok gezurrikan esaten. Hemen oro da zilegi, baita euskotar abertzaleen erotasuna ere.